Sarean erosketak egiten dituzue? Ziurrenik gauza merke asko eta asko erosi dituzue eta dana ondo joan da, eta pozten naiz. Baina gauza da askotan interneten egiten ditugun erosketak ez doazela guk bezain nahi dugun ondo. Eta askotan pagotxak aurkitzen ditugu sareetan, baina askotan hor estafaketa agertu egiten bidez. Beraz, sarean erosketak egiten badituzue, gaurko solasaldia interesgarria izango zaizue. Eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, Eneko nauzue KZGuneko langilea eta gaurkoan kontuz sareetako pagotxekin. Beraz, egunero sarean erosketak egiten badituzue, hau oso interesgarria izango zaizue. Kaixo adizkideak, Eneko nauzue KZGuneko langilea. Gogoratu, astero bezalaxe, pantailetan gaudela zuekin batera. KZGuneak YouTubeen duen zuzeneko kanalean. Gogoratu gaurkoan, sareetako pagotxekin adituko garela, baina orain arte egindako hitzaldi guztiak entzungai eta ikusgai dauzkazuela gure YouTubeko kanalean. Beraz, ongi etorriak izan zaitezke eta goazen aurrera gaurko gaiarekin. Kontuz sareetako pagotxekin, dena ez da urrea. Izan ere gaur egun, gero eta erosketa gehiago egiten ditugu interneten bidez. Bai mugikorra edo ordenagailua dala medio. Baina askotan, adi ibili bagara, izan ere iruzur asko bai daude. Beraz, gogoratu bai oferta, berapenak eta gero eta gehiago dauzela. Baina gure erosketa egiteak orduan adi ibili bagara. Eta gaurkoan, adi ibiltzeko olako pauso edo iritzi batzuk emango dizkizuet. Zeuen erosketa ziurra izateko. Izan ere, kontutan baduzue, gogoratzen duzue zer da phishing-a, hau da, mezu bat bidali eta informazio pertsonala lapurtu nahi digutela. Catfishing, identitate faltsu bat sortu ondokoa engainatzeko. Lanpostu bat bilatzen duzuela, horren inguruan ere iruzurrak daude, gero eta gehiago. Sare sozialetan ere promozio faltsuak, eskarguar edo manipulazio psikologikoa. Hau da, gaur egun sarean iruzur gero eta gehiago daude. Eta nola ez, linean erosketak egiten ditugunean, iruzur gero eta gehiago. Beraz, adi ibili behar gara. Azkenean gogoratu, imaginatu egunen baten ordenagailua hartzen duzula eta bapatean oso garestia den produktu bat, baina merke ikusten duzuela. Hori erosi baino lehen
adibili eta birritan pentsatu. Izan ere, gauza bat ona danean, baina merkea danean, horren hartzean zehozer egon daiteke, eta normalean zehozer iluna egon daiteke. Eta horren aurrean, erosi baino lehen, birritan pentsatu behar dugu. Eta horretarako, kafetaguneak gaurkoan, irizpide batzuk emango dizkizue. Izan ere, gaur egun sarean, arropa, teknologia gailuak, bidaiak, oporrak, etxean, hotelak, janariak, medikamenduak, liburuak, ikastaroak, eta gauza asko erosten dituzue, bai zeuek eta bai guk. Eta horrekin baino lehen, irizpide batzuk kontutan izan behar dituzue. Hasteko, nola identifikatu iruzurra edo negozio horren atzean, zehozer iluna dagoela, elkarreragin eskasa, hau da, zeuek eta saltzailearen artean oso elkarreragin eskasa edo gutxi dau. Hala ere, hauek geroago pizkanaka ikusiko ditugu. Ez fidatu deskontu handiekin, hau da, 90% deskontua, hau da, deskontua oso handia danean adi ibili. Hau da, erosketak egiteko behin eta berriz eskatu izanaren susmoa, eta baita ere informazio gabeko kontu eta profilak. Imaginatu erosketa bat egingo duzuela, baina enpresa horrek, hau da, enpresak saltzen dagoen produktua, hau da, enpresa honatxan ez dago inolako informaziorik, eta gogoratu bebai, web orrialdearen segurtasun protokoloak. Hala ere, urratxauek hurrengo minutuetan banan ikusiko ditugu. Hau da, hor eskematxu bat sortu dizuet, hau da, URL-a edo helbidean zalantza. Dominioan bebai, pixelatutako irudiak, hau da, produktua pixelatuta dago. Akats tipografiko edo gramatikalak, web diseinu eskasa, hau da, web diseinu hau zein eskasaren edo, ez dakit ez da oso konplexua, prezio oso basuak, harreman informazio mugatua eta itzultzeko politika konplexua edo existitzen dena, hau da, bai, nik produktua erosi, baina, hau da, produktua txarto heltzen bazait, edo produktua berriz bidali barriat zer egin behar dut. Beraz, azken finean, 8 pauso hauek kontutan izan behar dituzue. Hala ere hauek orain banan ikusiko ditugu. Hau da, hasteko, URL-a, hau da, gogoratu, erosketa bat egiten duzuenean URL-a edo helbidea. Normalean, giltzarrapoa edo kandadua ikusten baduzue, segurua izango da. Eta gogoratu bai, HTTPS, seguridad, segurtasuna. Pauso hauek kontutan izaten badituzue, eta ikuskatzen badituzue, web orrialdea segurua izango da, hau da, erosketa bat egiterako orduan. Beraz ere gogoratu, URL-a egiaztatu, giltzarrakoa eta segurtasuna, seguridad. Gauza gehiago, pixelatutako irudiak. Hau da, imaginatu produktu bat topatzen duzuela, baina produktua, hau da, pixelatuta daukala logotipoa, eta inozaber, hemen, zehozer ez da normala. Gogoratu, irudiak pixelatuta ikusten badituzue, adi ibili. Akats gramatikalak edo akats ortografikoak, adibidez, nik adibide bat hor jarri dizuet. Su pedido se entregará mañana. ¿Cómo que mañana? Mañana. Beraz,
web orrialde baten atzean produktua ikusten baduzue, eta horako oso akats gramatikal orokorrak ikusten badituzue, bai, alarma piztu eta adi ibili. Izan ere, horren atzean zeozer ez da normala edo zeozer estabil ondo. Beraz, akats gramatikalak kontutan izan bai. Web orrialdearen diseinua. Normalean, web orrialdeen diseinuak oso konplejoak, ulerterezak izaten dira. Ba, noizbait, holako web orrialde baten diseinu eskasa topatzen baduzu ere adibili. Izan ere askotan, web orrialde horiek erosketa egiteko sortuak dira, baino ez, hau da, web orrialde horien atzean ez dau eserez. Beraz, horren askean ere ikusi eta alarma piztu. Hau da, web orrialde eskasa, diseinu eskasa, edo ezezagunak. Hora, adibidez, azkenan fraude asko egoten dira horien atzean. Eta hor adibidez, web orrialde faltsu baten eredua daukazue. Prezio oso basuak. Imaginatu kosmetikaren munduan, ordenagailua erosi nahi duzuela, mugikor garesti bat, boltso bat, dron bat, imaginatu produktua topatu eta oso prezio merkea badauka, alarma piztu. Hau da, imaginatu, 1000 euroko telefonoa, batean 200 euro. Normalean horren atzean zeozer iluna egongo da. Beraz, gogoratu, birritan pentsatu, erosketa egin baino lehen. Hau da, oso prime produktuak direzenean eta oso prezio basua daukatenean. Beste irizpide bat, imaginatu web orrialdean sartu zaretela eta politikaz de devoluzion, hau da, nik produktua itzuli nahi dudanean. Erosketa egin baino lehen, itzulketa nola egin garbi ikusten baduzue, edota horri buruzko informazioa ez badator, geldi, ezazue erosketarik egin. Baita ere askotan, enpresa horren atzean beti kontaktu bat egoten da, edo mugikorra hartu, edo korreo elektroniko bat, hau da, geure zalantzak argitzeko. Kontakturik ez baduzue topaten, geldi. Izan ere, ziurrenik, iruzurra izango da. Beraz, gogoratu, politika de devoluciones, contacto con la web, ez baduzue topaten ere, argi ibili. Izan ere normalean, web orrialdeek ez daukate, ez politika de devoluciones, ez kontakturik. Hau da, ezin zarie inorekin harremanetan ipini, zeuen zalantzak argitzeko. Beraz, web orrialdea topatu produktua pantailan ikusi, baina ikuskatu edo goian behan, ea olako menuan edo aukera hauek topatzen dituzuen. Ez badituzue topaten, geldi. Beraz, gogoratu, kontakto, politika de devoluciones eta alakoak. Normalean, web orrialde fidagarriak aukera hauek hor topatuko dituzue erdian. Izan ere, fidagarriak baitira. Beraz, gogoratu, orain arte ikusitako irizpideak kontutan izan behar dituzula erosketa egiterako orduan. Bestela gogoratu, eta zaitezte kafe eta bunera eta lagunduko zaintuztegu. Gogoratu, gauza gehiago, irizpide gehiago. Piztu alarmak iritziak negatiboak direnen. Hau da, iritziak edo reseñas. Hau da, zeuek web orrialde bat topatzen duzuenean, zuentzat edo niretzat ez ezaguna danean, gogoratu web orrialde guztien atzean, hau da, reseñak edo olako prezioak eta
horri buruzko iritziak jendeak beti ere publikatu egiten dituela. Gogoratu, hor web orrialdean bertan erabiltzaileen iritzi edo zeinak ez badituzue aurkitzen, joan zaitezte adibidez Googlera, idatzi adibidez imaginatu, chollos digital, opiniones, buskat, eta bilatu behar web orrialde horri buruz erabiltzaileek argitaratu dituen izeinak eta reseinak. Izan ere, hor ikusiko baitizue ea iritziak positiboak edo negatiboak izan diren. Nik hau ere askotan egin dut. Azken finean ere gogoratu gaur egun interneten jendearen iritziak nonahi dauzela. Bai positiboak, zein negatiboak. Gehiago, gauza gehiago. Web orrialdea loa dauka, non dago, kalifikazioa, hau da nota, izan ere gogoratu, web orrialdea unatzean beti ere egoten direzela beti notak, batetik 10, izan ere jendeak web orrialde batean erosketa egin eta gero beti iritzia bai, baina beti ere kalifikazioa ematen diola, batetik 10. Beraz, gogoratu, kalifikazioak eta baita ere iritzi egin atzean arazoak izan dituen ala ez. Reseinarik edo iritzirik ez duzue aurkitzen, geldi eta akibili. Izan ere baliteke web orrialde horren atzean iruzurra egotea. Azken finean gauza asko dira, baina ulertu errazak eta nahiko intuitiboak. Oso ondo, galdera bat, sare sozialen erabiltzaileak zarete, Instagram, Facebook, X edo dana dalakoak, gogoratu gaur egun sare sozialetan gero eta gehiago negozio dagoela. Hau da, sare sozialak ere negozio bihurtu dira eta horien atzean gauza asko saldu eta erosi egiten dira. Bai Facebook, Instagram, lehengo Twitter, orain X, TikToken eta txollo asko dauzela bertan sartuta. Askotan bai, askotan txolloak dira ez, baina bestetan iruzurrak ere izaten dira. Beraz, gogoratu, sare sozialetan olako pagotxak edo txolloak topaten badituzue, galdetu erosketa egin baino lehen, galdetu ezagunei edo sare sozial horietan dauzen parte hartzailei, norbaitek denda horretan erosi duen ala ez. Bere iritzia edo esperientzia jakin ahal izateko. Azken finean, askotan iruzurrak izaten dira. Sare sozial horretan inork ez badu erosi, joan zaitezte bilatzaile dauda Googlera, eta sare sozialean topatu duzuen dendaren izena jarri eta opiniones sakatu. Eta iritziak ikuskatu badaezpada. Hau da, galdetu bebai erosketa prozesuari buruz. Hau da, interneten edo sare sozialetan erosketa egin nahi baduzue, gogoratu erosketa egin baino lehen galdetu sare sozialaren, hau da, prozesua zelan egiten den. Hau da, comprar enban baino lehen begiratu badazpada. Izan ere nola ordainduta geroago ikusituko dugun moduan. Beraz, gogoratu, sare sozialetan erosketa egiten badituzue bebai, adi ibili. Uda, heldu da, ekaina, uztaila, orain arte azaldutako irizpide guztiak ere kontuan izan behar dituzue, olako alokairuak, hondartzako etxeak, hotelak, logelak eta sarean bilatzen dituzuenean.
Beraz, gogoratu bai, mobil bat, mugikor bat, tablet bat, baina etxe bat edo dana dalakoa bilatzen duzuenean ere, eta uda datorrela ikusita, kontuan izan orain arte komentatutako irizpide guzti horiek. Adibidez nik erosketa bat egin eta gero hor olako eredu batzuk jarri dizkizuet adibide moduan. Imaginatu erosketa egin dudala, enhorabuena por tu compra, eneko momentuan korreo bat jasoko dut konfirmazioagaz, baita pediduaren laburpen txiki bat eta baita ere metodo da pago dalakoa, hau da ordainduta gero, zelan ordaindu dudan eta total, hau da ordaindu behar dudana. Horrez gain, web orrialdean normalean, olako kontua sartuta gero badekote mi kuenta dalako aukera. Eta bertan nik egindako erosketak ikuskatu ahal izateko. Beraz, erosketak egiterako orduan ere gogoratu, mi kuenta edo alta luze dalakoa bete beharko duzuela. Izan ere askotan, erosketa egin eta gero bertan zuen faktura topatzeko aukera ere izango duzu. Horrez gain, erosketa egin, normalean, bat-batean momentuan, tu pedido está en camino, gracias por tu compra, haz un hueco en tu armario que tu pedido está o llegará mañana o pasado. Beraz, gogoratu normalean, olako oharrak eta jakinarazpenak zeuen korreo elektronikora bidaliko dizkizuete momentuan eta normalean bat-batean. Hor adibidez, pantailan olako adibide batzuk jarri dizkizuet. Horrez gain, gaur egun, prezioak konparatzeko tresnak. Normalean, asko dauz, baina horien artean, Google Shopping, Idealo eta Manasabab dalakoak. Hor adibidez, badeko zue Google Shopping dalakoa, Idealo dalakoa, hor adibidez, produktua asko dauzkazue, adibidez, mugikorraren modelo ipini, eta hor ikuskatu eta gero, web orrialde desberdinetan produktua eskaini eta web orrialde prezio desberdinak eskainiko dizkizue. Eta Manasabab dalekoa ere hor daukazue pantaila. Beraz, gaurkoa eta gero zein da guzti honen laburpena. Erosketak egiterakoan gogoratu. Presarik ez, lasai ibil zaitezte. Aurrekontua sortu. Hau da, imaginatu nik 100 euro gastatu nahi ditugat. Hau da, aurrekontua. Bidalketa kostuen prezioa aztertu. Hau da, bai, mugikorrak bai, 100 euro, baina bidaltzeko zeintzuk dira kostuak. Gogoratu bai, ordainketa moduak. Hau da, bizunegaz egin, edo bizagaz, edo dana dalakoa. Hau da, ordainketa modua. Zeuek erositako produktua zelan ordaindu behar duzuen ikuskatzeko. Webguneen segurtasun protokoloak, hau da, HTTPS edo kandadoa. Gauza gehiago, prezioak, basuak direnan, alarma piztu eta lasai joan zaitezte. Merkataritza elektronikoaren izena ez da URL-ean agertzen dena. Gogoratu bebai, imaginabutu batean, zeuek pantailan web orrialdea daukazua. Eta web orrialdearen izena edo tituloa ez datorrela bat web orrialdearen URL-agaz, hau da helbideagaz. Kasu hauetan bebai hor, alarma piztu. Ez dago salmenta baldintza orokorrik, hau da, zeintzuk dira salmenta baldintzak. Nik begiratu gora bera, baina ez ditut topatu, baina kasu hauetan ere deskonfiatu. Eta baita ere gogoratu,
nik enpresarekin harremanetan jartzeko ez dago ez helbiderik, ez telefonorik, ez korreo elektroniko. Kasu honetan ere, geldi eta mantso ibil zaitezte. Azken finean gauza asko dira, baina betikoak. Gauza gehiago, ezinezkoa produktua itzultzea. Hau da, nik produktua itzuli nahi badut, zeintzuk dira politikak. Ez ditut inon ere topatu, iruzurra. Ez da entrega epe edo kosturik adierazten. Eta gogoratu bebai, web orrialdeak olako iruzurrak eta atzean dauzenean gogoratu nabigatzailea bai zabaldu baina pop-upak zabalduko direzela. Hau da, ventanas emergentes dalakoak. Eta, klaro, zeuek itxi bai, baina gogoratu. Olako web orrialde arraroak zabaltzen dituzunean, olako pop-upak zabalduko direz. Eta gogoratu, zeuen antivirusak ere normalean abizua botako dizuela. Beraz gauza hauekin ere adi ibili. Hala ere noizbait gogoratu, erosketa bat egin behar duzuenean eta olako zalantzarik dauzunean, itxi. Zatozte kafetagunera eta bertan saiatzuntza egingo dugu. Beraz gogoratu gaur arte egindako ikuskatutako irizpide guztiak. Azkenean sentido komun dalako pizka bat ipini eta aurrera. Izan ere gaur egun interneten egiten ditugun erosketak egunerokotasuna da eta egunero egiten ditugu. Eskerrik asko bertan egoteagatik, mila esker, gogoratu kafetaguneak astero hitzaldi berriekin gaudela, egun ona izan dezazula eta gogoratu egin klip eta aldatu txipa. Laster arte!